Azken joan etorriak dira Sabino Aranako sarreran. 38 urte dira Bilboko sarbide hau martxan jarri zela eta orain arte sarrera nagusiena izan da. Gaur itxi egingo dute, behin betiko. Para siempre, para siempre! Biaduktoa bertan bera botatzen hasiko dira uztaila edo abuztuan. Sabino Aranako azpiegitura hirigintzan mugarria izan zen, 1975ean eraikia garapenaren ikurra bilakatu zen. Eskalestria bezala ezaguna, ordutik Bizkaiko hiriburura sartzeko biderik erabilena izan da. Izan ere ondo kokatua dago, autopistatik, San Mamesetik eta Entzinako erakustazokatik gertu. 1982an hasi ziren auzotarren kexak, 7 errairen artean bizi ziren, kutsadura eta zarat handia izan da eta istripuak ugariak. Puntako orduan, 60.000 ibilgailuk erabili izan dute Sabino Aranako sarrera irtera. Y ahora los ruidos, ¿para quién van a ser? Zarataz kezkaturik agertu dira San Mameseko sarbide berriaren inguruan bizi direnak. Estuagoa da eta errei gutxiago ditu. Sarrera honek 50.000 ibilgailurentzat da. Izango dena izango dela gaur azken argazkiak hartzeko eguna izan da. Baina bada ere ezertaz jabetu ez denik ere. No, que va, no sabemos por qué es. Ba nahita ez, bihar jakingo dute Bilbon zerbait aldatu dela.